Hau pa berri lagunok, amentxe gaude, irekire ekitaldia azteko hiru bat ordu falta dira oraindik. Eta bueno, jendetza jari da iristen hemendik. Eta bueno, jendetza baino gehiago atentzioa deitu didana niri da segurtasun neurriak, ez? Askotan ari gara esaten segurtasuna izugarria dela zenbat militar dauden eta kasu honetan ia absurdoaren mugan dago, ez? Sarrerarik ez baduzu ezin zara Marakanatik 500 metrotara gerturatu. Niri metro geltokitik irten eta berela eskatu diate sarrera eta sarrerarik ez daukatene batzera egin behar zuten eta edo bertan zeudenak kanpora bota dituzte. Duela pare bat orduen beti pasagara eta hau kaleko saltzaile ez duteta zegoen eta hainbat erlezio desberdinetako predikatzaile edo fededunekin edo fedunak zuen horrelako oktabilak horrelako papertxoak eta liburutxoak banatzen eta bi ordutan dena garritu dute, dena bota dituzte eta den bakarrik sarrera dunak baino ez daude. Seguridada da, nik hori nahermentuko nuke. Jarretuko du honekin eta komentatuko ezkizu gauza gehiago irekiera ekitaldiari buruz. Venga ba, gero arte. Kaixo berri lagunak, ari gara estadioan sartzen saiatzen. Eta bueno, ikusi dezazuen. Hori da kazetarien hilara. Nik ordu erdio da makin hemen. Eta askorik ez ara mugitu, ba, 200 metroko hilara izango da. Beraz, bueno, jakin dezazuen ez dela erraza hemen sartzen, bale? Jende asko esaten dira, ze ondo nola gozatuko duzun eta baita zio gozatuko duela, baina bueno, ez dela dirudien bezuen erraza sartzea. Venga, gurete. Kaixo lagunok, hilara luzearen ondore eta segurtasun guztia kontrola pasata azkenean barruan gaude, eta gustura asko aurkeztu dizuet, Marakana. Hasiera ekitaldia astera dihoa, esan dute xumea eta sanbaz beterikoa izango dela. Ez dugu esterik espero, baina bueno, une honetan, hemen gauden honetan, mundu guztia ona bera dagoen honetan, ba bueno, euskal prentxak hemen egotean daukan garrantzia nabarmendu nahiko nuke, ez? Euskal prentxan, euskarazko prentxan gauzak ez dira inoiz errezak izan, inoiz ez dizkigute errazak jarri, baina lare oztopoi aurre ginez onaino iritsi gara, eta ze demontre, biba gu eta biba zuek. Orain, gozatzera. Ea, zenbuzko festa antolatu duten Brasilen. Pentsatu nahi dut, hontan gutxi bezain honak dira, beraz, suposatzen dut herriko gaituztera. Hauek zazuta mandu dakite da festak antolatzen. Venga, gero arte.